Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Urte luzez, Kuba Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren mota guztietako zerrenda beltzetan agertu izan da. Esaterako, pertsonen salerosketari aurre egiteko ustez ezer egiten ez duten herrialden zerrendan. Estatu saiak eta Miamiko erakundek Kubaren kontra egiten dituzten salaketek, etxe zuriak finantzatuta eta babestuak, titular andana eragiten duten nazioarteko prentzan. Aitzitik, txostenak edo iritziak Nazio Batuetako erakundeenak badira, administrazio isiltasuna nagusitzen da. Hori zera, hain zuzen ere, Maria Gracia Llamarinaroren kasua, zeina Nazio Batuetako erakundeko kontalari berezia den pertsonen salerosketaren biktimen giza eskubideen aferetan, berriki Irlan egon ostean egindako adierazpenei dagokienez. Zergatik izan dira albiste? Llamarinarok Habanaren borondate politikoa aitortu duelako, baita Kubako gizarte sistemaren indarguneak ere pertsonen salerosketa saiesteko. Kontalariaren esanetan, ziur esan dezaket herrialde honetako aulesia faktoreak beste batzuetakoak baino urriagoak direla. Desberdintasun sozial sakonei eta pobreziari lotutako faktorei buruz ari naiz, zeinak beste nazio batzuetan asko sakonagoak diren. Horrez gain, Kubako herritarren hezkuntza maila azpimarratu zuen, erantzteaz batera, ondorioz, beren eskubideak ezagutzen dituzte. Hauz ere gehitu zuen, Kubako gizarte zerbitzuek oso estaldura zabala dute eta gizarte langileen kopurua handia da biztanleriari dagokionez. Horregaitik, ez da zaila langile komunitate baten benetako egoera ezagutzea, egoera zailean egon daiteken adingabe batena esaterako. Hala, Nazio Batuetako erakundeko giza eskubideetan aditu independienteak Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren salaketak zapustu zituen, zeinen arabera Kubak ez dituen betetzen pertsonen salerosketarekin amaitzeko gutxieneko estandarrak, 2015-eko txosten batean jaso zuenez. Llamarinarok gainera, eredugarritzat jo zituen Kubak garatzen dituen borondatezko mediku lankidetzarako misioak, ospitale harretarik ez dagoen leku urrunetan ere lanean aritzen direlako. Beste kolpe bat etxe zuriarentzat, behin eta berriro errepikatzen duenez gero Kubako borondatezko medikuak gobernuaren pertsonen salerosketaren biktima eta lan esklaboak direla. Zinez, zinikoa da Ameriketako Estatu Batuetako ondo-ondoko gobernuek eta beren edabideek pertsonen salerosketa leporatzea Habanari. Haien legezko privilegioen politikak eragin baitu milaka migratzaile kubatar Ameriketako Estatu Batuetara iristeko ahaleginean pertsonen salerosketaren biktima bihurtzea Panaman, Mexikon edo Kolombian diarduten mafien mende. Alabaina, kontalariak hainbat ekarpen kritiko ere egin zituen. Abusuen aurreko adingabeen legezko babesa 18 urtera edatzea gomendatu zuen, esaterako, kontuan hartuta Irlan egun 16 urterekin eskuratzen dela adin nagusitasuna. Horrez gain, Kubak hegoaldeko herri gehienekin partekatzen dituen erronkak ere azpimarratu zituen. Adibidez, migratzaileen sexu esplotazioa eta salerosketa, emakume gazteei dagokionez, bereziki, atzerrian lan kontratu faltsuak sinatzera behartuta. Baina, bai bitxia, Maria Gracia Llamarinaroren hitzak jaso dituzten edabide urriei hauze baino ez zitzaien interesatzen. Nazio Batuetako kontalaria. Kubak asko dauka egiteko oraindik pertsonen salerosketen kontra. Horrekin, dena esan da dago.